estadioari eutxiz, ziklismoak getxon izan ohi ditzordu aurten ere bai aurten 74. Ricardo Otxoaren oroimeneko lasterketa 13 talde elkartu dira Proturreko 3, Kes de Parne, Fuji Serbeto eta Euskaltel Euskadi hain zuzen, etxeko taldeko Koldo Fernández de Larra esprinterrak bereganatu ditu pelotoiko eta inguruetako begiradak. Bera izan da gaur erreferentzia 122 laguneko pelotoian. Gainera Euskaltel Euskadirekin datorren urteare lotuta ekin dio gaur getxoko zirkuituari. Bai, posik ez, azkenean lortu akordioa eta uste dugu bi parteak posik egoteko modukoak. Bueno, eta gaurko zer, turreko gora berak aztuta, behar bezala entrenatuta, getxoko zirkuitu ondo prestatuta? Bai, turreta ondoren pizka lasai hon nintzen eta uste dugu ondo entrenatu dugula eta gaur ikusiko dugu zelan gauden. Zu bezalako txirrindulari batentzat, Euskal Herrian izan liteken lasterketarik aproposenetakoa izango da gaurkoa? Bai, lasterketa proposa da, baina bueno, esprina ailegatzen garen edo eskapa bat ailegatzen den, ikusiko dugu. Iaz ere gertu izan zenuen? Bai, iaz bigarren egin nuen eta aurten lortzen duan garepena. En principio es una carrera que se suele decir al sprint, ¿no? Y no traemos a nadie para el sprint, pero bueno, será una carrera movida, intentaremos meternos a los cortes. Y bueno, poco a poco a ir afinando la preparación para la Vuelta a España. Pues nosotros a dar batalla. A ver, los equipos que tienen gente rápida, pues imagino que intentarán controlar la carrera y nosotros a intentar jugar de lejos. Bueno, gu beti bezala, hasta gerra pixka bat emon, da gero sprintena baiko gurre txirrindule askar bat amerikano gurea, eta bueno, alegin egingo dugu baita ere berarekin heltzen. Fuji Serbeto ere bere aukeratxak aprobetxatu egin beharko ditu ez honelakoetan? Bai, hori da, ez da guke karrera guztiak aprobetxatu bertugu, holandalako gure egoera momentu honetan, baina bueno, nik uste ondo gaudela, gogoakin eta karrera hona egiteko moduan. Bai, aproposena, seguro, zati normalea ibilbidea gutzako aproposa da, bakarrik zaila izaten da dana kontrolatzen, baina bueno, intenta egin marko dugu, zati gaur posibilitate asko irabazteko eta ber horra hurrengo den. Ondo altzeude? Ba, ni pentsatze bai ez, guain hasi naiz korritzen, eta ordizen hasi nintzen korritzen pixkat, paroi eukita ero, eta bueno, guain esperoia pixkanaka ondo gotea, eta gaur intentatzen dugu ez, esku jasotzea. Zaindu beharko gurpilak ere gogoan hartuta? Bai, ez, betiko ez, hor dau Koldo, ez, gizon importantenetakoa, Drullon frantsesare bai, eta gero, bueno, gure ekipone beste Patxeko eta Benitez eta ni ondo gaure, eta bueno, a ber, sorpresa ematen dugu. Itxasondoko da, lasterketa irabazi duen azken Euskalduna 2006an nagusitu zen Mikel Gaztainaga bat zenbakia, Javier Otxoak jaso du, Ricardo Zenaren oroimenetan gaur 9. Hor dituzue, Ricardo Brunet, hor duzue getxoko alkatea, Imanol Landa, agintariak, aurrezkoaren ondoren, pelotoia abiatzeko zain, aurrez, alkateak, herriko semeari, Jonathan Castroviejori, zati gorria lotu dio lepoan. Getxo, San Ignacio jaietan murgilduta da bete-betean, goizgiro zoragarria. 13 gradu, eguzkia indarrean, esan bezala 122 laguneko pelotoia, 13 talde, aipatutako Proturreko Euskaltel Euskadi, Kes de Parne eta Fuji Serbetoz gainera, Orbea Oreka esedea, Contempo Lisanpo, Xacobeo Galizia, Burgos Monumental, Colombia Espasión, Boyaka, PSK Whirlpool, Andorra Gran Valira, Andaluzia Cajasur eta Neitan Onpoko talde japoniarra. Aliatu bezain laster, 12 laguneko iesaldia. Ordezkaritzari gaundiena, Contempolis, Anporena, Txuda, Patxeko eta Pedro Vera. Euskaltel Euskadi, Isasirekin eta Zantzarekin. Fuji Serbeto, Beñatin Txausti eta Hector Gonzalezekin. Andaluzia Cajasurrek, Francisco José Martínez eta Javier Ramírez sartu ditu. Andorra Gran Valirak, Vicente García Mateo. Kes de Parñek, David López, Bizkaitarra eta Xacobeo Galiziak, Carlos Castaño. Amaike itzuli, osatu behar izan dituzte, denera 185 kilometro, ohiko ibilbidea, ohiko zirkuitoa, Txomintxuko aldapatxoa, 0 metroko aldapa, mugatik pasa bezain laster. Hemen duzu 12 laguneko taldea, erreleboetan ondo lanean, Contempo Lisanpo, Euskaltel Euskadi, aurrenko itzuli hauetan denak, Euskaltel Euskadi lasterketa zoragarria egin du. Aurrean gogoratu Azantza eta Isasi sartu ditu. Pelotoi buruan, Boiaka, Vicente Beldaren mutilak lanean. Aurreneko itzuli hauetan, gero beste talde batzuk, pasabaitira. Eta tartean, Orbea Oreka esedea izan ere, Álvaro González de Galdeanoren taldeak ez du ordezkaritzarik izan 12 laguneko talde txonetan.
bigarren itzulian lortu du ihesaldiak alderik handiena, minutu eta 55 segunduko izan da handiena. Beraz, esan diteke egunero, pelotoia kontrolpean izan duela ihesaldia. Bigarrenean, esan bezala bat 55, hirugarrenean aldeak behera egin du, minutu eta 23, antzeko atzerapenarekin izango zen laugarren taldean, eta orduzu da. Orbea Oreka SDako ordezkaritza buruan jarrita, Jonathan Castroviejo gaur etxean, Castroviejorekin batera, Minguez, Sicard, Etxebertz, Ilundain, Urain, Ricardo García, Ruiz de Erentzun, Andoni Blázquez eta Daniel Sesma izan dira. Orbea Oreka SDak da lau garaipen ditu. Sicardekin bi eta beste biak Jonathan Castroviejorekin. Menduzu iesaldia, beste itzuli bat osatzen, goratu denera 11, 185 kilometro, Txomin Txungora. Amabi gizona gune oro elkarrekin, aldeak handitu ezin da ordea. García de Mateo, Francisco José Martínez eta Javier Ramírez, Héctor González eta Piñati Intxausti, David López, Azantza eta Iñaki Isasi, Carlos Castaño, Txurda, Pacheco eta Bera, hirurak Contempolis Anpokoak. Menduzue, azterketa burua beste talde txogat agertuko da orain, talde tikiarekin, igoeran hartako metro gutxirekin. Menduzue, pelotoia luze aurreneko postuetan, iaz, Getxon honik nagusitu zen, Fernández de la Rea bigarren izan zen, eta hirugarren postuan Enrique Matarentzat izan zen. Reyners izan zen orain bihurtzeko irabazlea, azken urteotan denetan, esprinak, irabak izan du, Getxoko zirkuitoa, lehen hasieran aipatu bezala, Mikel Gaztañaga da, azken euskal irabazlea Harriluzeko helmugan. Bere aurretik berriz, Arsenio González, 86an, bakarrik helmugaratu zen Arsenio, gehienetan esprina izan da hemen Harriluzen, baina izan dira urteak. Pelotoiai aurre hartuta garaipena lortutakoak, Marino Lejarreta ere, nagusitu izan da. Lasterketa honetan, 81 irabazi zuen Marinok. Etxaberen eta Kamarilloren aurretik. Lasterketa buruan gara berriz ere. 12 gizon, baina esan bezala errenta hunditu ezin da, aldea hunditu ezin da. Alderik handiena bigarren itzuliaren amaieran izan du iesaldia. Eta 2 minutura llegatu, hemen gogorari da jotzen Orbea Oreka SDA. Taldeko ordezkari gehiena buruan jarrita. Gero azken itzulietan sartuta Jonathan Castroviejoak agerraldi bikaina egin du lasterketa buruan. Dizuegu Orbea Oreka SDAk ez duela ordezkaririk sartu aurrean eta horregatik ondorengo joa. Hortako gizonak, gaur Getxon eta Etzi Urkiolan izango dira. Bihar Donostiako klasiko izango da jokuan. Eginodako 3 proba, 3 egunetan, asteburuan, Euskal Herrian, Getxo, Donostia eta Urkiola. Contempolis Anpokoak 3etan izango dira. Eta baita Euskal Euskadikoak ere. Garero buruan gara. Hor da David López. Zaneko bueltan parte hartzeko asmotan da David López. Aurrez, Polonian izango da. Polonian proturreko lasterketa egin da, Euskal Euskadi ere bai. Dugu Jorge Azantza. Euskadian Isasirekin batera, Isasi, Frantziako turrean azkenean etzen sartu. Itzuli handietako izana da. Iñaki Isasi. Buruan goratu. Zerreto, Beñat Intxausti duela, Beñat Intxaustik, Gaztelara Leon lasterketan, lepauztoia utzi zuen, era bat osatuta da, eta prest, ondorengo probetarako, bueltan izango diren oraindik ez dakite, zail dauka partaidetza, Fuio Zerbetok, gauzak ez dauzka erraz orantxe, matxinen taldeak. Jorge Azantza Altsasoarra buruan. Gogotik egin du gaur lan Jorgek iesaldian sartuta. Baita gainerako taldekideek ere.
Gaur helburua argi zuten Euskal Herrian profesionalentzat egiten diren probetan. Aztertzarik aproposena hauxe da. Eta hor izanik Koldo Fernandez de Larrea ez da zalantzarik. Koldok Algarben estrenatu zuen denboraldia. Beraz gaur bigarrena zuen helburu, bigarren garaipena. Talde etxiz, Andorra Gran Balidako García de Mateo, Andorra Gran Balidak, ordizeko saria irabazi zuen, Jaume Robirarekin hemen duzu peinar, pintxausti, igotzaile fina, hor duzu isasi, erlogoan sartuz. Ondo aritu dira elkarlanean, Ampo, Contempolis Ampo, 3 lagunekin, Patxeko Benitez eta Gaztainaga gizon azkarrak. Patxeko iesaldien sartu da, Txugidarekin eta Pedro Berarekin batera. Patxeko Giaz Portugalen garaipen sorta polita lortu zuen. Gizon azkarra da. Contempolis Ampo, denboraldiko garaipen ikandienak, Kataluniako boltan, Sánchez Pimentarekin lortutako etapa du. Hemen dugu berriro, 12 laguneko taldea, 12ak elkarrekin une oro. 8 bat itzuli, egin dituzte. Azterketa buruan. Eta atzean ikusi zakezuenez, Ordea Oreka SD-akoekin batera, Japongo taldea ere bai. Japoniarrak hor lanean, Denis González dute zuzendari, ez dute aurrezkaritzarik izan aurrean. Eta atzean, buru erakuste beste erremediorik etzaile geratu. Hau da burua, David Lópezenen atzean. Beste partenek, Zandio ere hemen izan du. Zer Zandio, azkenean, Frantziako turreko taldetik kanpora geratu zen. Berondako minez, etxe bidean eta gaur esan digunez ez dagoela bat osatuta gaur eta etzi probatzekotan da. Gaur getxon etzi Urkiolan izango da Zandio. Eta jakingo du Espainiako bueltako taldean sartzeko moduan den ala ez. Atzean David López. Eguraldia berriro esan da, zoragarria, iparraiz ikutuarekin, 24 graduko temperatura, etziak gabea, dugu burua, zirkuitoko aurreneko kilometroetan, kilometrorik gogorrenetan, mintxu eta beren beste aldapa txiki batzuk, zatian, zirkuit honek zailtasunik handiena, bigarren zatia, erreza du, gozoa, azkarra. Pelotoia pixkanaka aldea jaten ari zaio talde honi. Ez du alde handirik izan, baina gero eta txikiagoa du. 8. itzulia amaitzean 16 segundukoa besterik ez. Laster ikusiko dugu 8. itzuli hori amaitzean. Lasterketa buruaren eta pelotoiaren arteko aldea zenbateko izan den. Mendiko sarirako Francisco José Martínezek bereganatu ditu punturik gehien iesaldian ibili den Francisco José Martínezek. Burgos Monumental, Kes de Parña, talde gehiago pelotoi buruan, interes gehiago eta ondorioz lan nekezago aurrekoentzat. Gure kamera gizuna ere beti gauza bera erakusten, gogaituta edo, gauza bera bada ere bestera batera erakutsi nahi izan digu. Buruz behera, eskerrak. Kamera bakarri zegoen buruz behera. Poltsatxoaren bila. Ordu. Harrapatu dazkenan poltsatxo anoia. Hemen da. Hemengatik pasatzean lasterketa burua eta atzean pelotoia. 8. itzulia da. 3 geratzen zaizkie, 16 segundu besterik ez. Bestez, iesaldia, hainbat eta hainbat kilometrotan izan dugun iesaldia amaitzera doa. Hor da pelotoia handia.
Eta mugimendua hasiko da, iesaldia amaitu bezain laster, eta mugimenduan Jonathan Castroviejo etxeko txirrindularia. Zerbait egin nahi zuen gaur Jonathanek, iaz 26. postuan amaitu zuen. Talde buru bezala ibili da gaur, Orbeareka seriak orbeatzeetan espinerako inor, eta Orbearen jarrera oldarkorra izan da azken zatian. Aurreneko zatian pelotoi buruan ibili da gehienak, zatian Jonathan Castroviejo lasterketa buruan bakarrik. 9. aldiz pasatu aurretik, alegin du pelotoitik Jonathanek. Hori gaztea da, 22 urte ditu beteta, 27koa da, apirilekoa. Aurten lehen ere aipatu dugu, jada 2 garaipen bat dituela. Otanju lasterketan, lehena, 2. Izar Ariesen, erlojupekoa, saikapen nagusien gainera, Izar Ariesen 2. izan zen. Otanju lasterketan, 2. etapan, 2. Profesionaletara pasatzeko deia jaso izain da Jonathan Castroviejo. Sikar taldekideak jada sinatu du Euskaltel Euskadirekin. Eta badirudi, bera izan daitekeela 2. ordezkaria. Atzean Euskaltel Euskadi. Zain zego Euskaltel Euskadi gaur etzuela inolako zalantzarik egin beharreko lanaz. Denak batentzat, denak Koldo Fernandez de Larrearentzat. Iaz 2. amaitu zuen Zurbanokoak, hemen Jonathan 9. itzulia amaituta 23 segunduko errentarekin zen. 33 kilometro inguru helmugarako, bakarrik ibiltzeko doaina handiak ditu. Jonathan Castroviejo baina garai horretan hor buruan irautea. Etzen lan erraza. Esan gaur alegin egin ezanen damorik ez du izango etxean Jonathan Castroviejo. 9. itzulia 23 segundurekin amaitu du, 10. ere 23 segunduko errenta izan duen mugan. Gero ordea, azkenekoan ezin izan dio utzi buruari. Azkeneko itzulian sartuta mugimendu asko izan da pelotoi burua. Pelotoi ondo lotuta dara maune honetan, Euskaltel Euskadik. Gorka Gerrika hoitea izan da zuzendari lanetan, getxoko zirkuitoan. Horren Castroviejo, atzean Euskaltel Euskadi. Getxotarra gaur herritarren animoak bertatik bertara jaso ahal izan ditu. Euskaltel Euskadi, baina beste talde bat ageri zaigu. Burgos Monumental taldeko gizonak. Luis Masek metro batzuk hartu ditu, Luis Mas Bonet. Ez du bide egingo honen ahaleginak. Zura begira, tartean dut ezin da. Castroviejoren eta pelotoiaren artean, zubilan ari da egiten, une honetan Luis Mas. Baina bere aleiren txeko du pelotoiak, pelotoian beste mugimendu bat hasiko da gero. Hemen da azken itzulian sartzean Jonathan Castroviejo. Oso segundu gutxirekin pelotoia gainean zuela pasada. Pankartapetik getxotarra. Horrekin du azken itzuliari, azken igoera txomintxura. Eta laster irentziko du pelotoiak Orbea Oreka esideako gizona. Hori bai, agerraldia. Gaur herritarren aurrean egin duen lana txalotzekoa izan da. Hortu txomintxu, zerueneko igoera tentea. Eta hor, bertan ageri da pelotoia. Lehen aipatu ditugu, hortengo garaipenak Montañez zirkuitoan, merito handiko 2. postua lotu zuen Castroviejo gaurretik Van Garderen izan zuen. Otanju lasterketan behin baina gehiagotan menderatu zuen Van Garderen. Hemen da Castroviejo harrapatu duten unea, pelotoi burua sakabanatzen ari da. Bobo mugitu da eta beste tabletxo bat ari da metro batzuk hartzen. Hemen besteak beste, David Belda, Freddy Montaña, Gustavo Domínguez, Sakobioko gizona ere bai. Boskote bat osatu da. Baina boskote honek ez du biderik egingo. Euskaltel Euskadi ez baitago usteko prest. Euskaltel Euskadik Koldo Fernandez de Larrea. Urtasunekin eta Aitor Galdosekin azken metroak egiteko.
Urteko azken kilometroak. Laster izango da Arriluzeko zuzengunean pelotoia. Hemen isasi, lehen buruan, azterketa buruan, iesaldian, orain pelotoi buruan, Gurditi tiraka. Hor dira baita Aramendia, Josu Agirre, Sergio Delis, ikusi ditugu Aitor Galdós, Azantza, isasi, Miguel Nieve, Horregeri, aurreneko itzulian, erori eta erretiratu egin baita leitzarra, hotzan puntu batzuk eman dizkiote, eta Andoni La Fuente ere erretiratu egin da. Amaitu ari izan dute, eta ondo amaitu ere. Otik lan egin eta gero gaur saria izan baitu lanak. Sari bikaina. Aurrean bost gizon, Boiakako bi, Xakobeo Galiziako beste bi, Gustavo Domínguez eta García da Pena. Ezagutzen taldelan zoragarria egin du gaur Euskal Teleuskalik. Hau da burua, bost lagun alderik ezautea, oso alde txikia. Eta elkarrekin gainera konpondu ezin da. Hemen bestez, Arriluzeko helmugan, Arriluzeko zuzengunean, pelotoia osorik sartu da. Eta bost bat lagun, ziren hor, pelotoian, eta laster ikusiko dugu. 74. ekitaldia erabaki duen esprina. Adi, hemen da pelotoia. Pablo Fernández de Larrea, bi taldekiderekin. Pablo Urtasun izan da lehenik eta ondoren Aitor Galdós. Galdósek eman dio azken erreleboa, Koldori. Hor dira baita Mikel Gaztainaga, Forero, Pablo Urtasunek berehala jaso ditu besoak, Koldo helmugaratu horretik, eta hemen dugu Koldo denboraldiko bigarren garaipena bereganatuz. Fernando de Larrearen denboraldiko bigarren Juan Pablo Forero, Colombia Espazion taldeko, hirugarren Mikel Gaztainaga Contempolis Anpokoa. Bikaina egin du Koldok eta garrantzitsuena taldearen lana borobildu izan du Euskal Teleuskalirekin, datorren urteko kontratua sinatu ondorengo lasterketan. Bai, errenobatzea konfiantza ematen du eta lasaitasuna, eta gustatu litzaidak esatea, taldean geratu banaiz, taldekideengatik asko izan da, ez? Konta iguzu, azken metro hauek nola egin dituzue, Koldo? Taldea nahiko ondo egin du azkenengo kilometroa. Laugarren edo sartu naiz azkenengo kurban, eta bueno, lortu izan dute garaipena, importanteena dela. Zalantzak argitu dira, ez? Turra amaitu ondoren nola ote zeuden edo zeure buruarekin eren zalantza izango zenuen, eta ikusi dugu ondo zaudela. Bai, entrenatzen ondo aurkitu naiz, ez? Baina gero lasterketak beste gauza dira, eta bueno, ondo atera da dena. Koldo, denboraldiko bigarrena, atzela lasaitasuna. Bai, ez? Pasan urtean 5 garaipen lortu nituen, aurten gutxiago daramat, baina aurtengo denboraldian uste dut pizka zailago izan da. Hemendik aurrera, ze egitarau dakoazu? Burgos egingo dut eta ean beste garaipen bat lortzen dugun. Zoriona berriro. Eskerrik asko. Bai, pena ez, pixkat, igual esprine nahi bezain ondu etzaigu bata, baina bueno, esan Euskaltele lan hona egin du eta zorionak eman gartzaio ez. Esprina, zerbait gestatera nahi bezala, indarrik izan ez delako edo taktikoki ez duzu asmatu? Bukaera arte indarrakin ibili gara, ekipo oso ondo ibilia ez, bai eskapadan da bai esprinta preparatzen, bakarri bukaeran ez dugu oso ondo lan zau eta kurban pixkat itxita geratu naiz, eta bueno, bukaeran indarrak ez di nahi bezalako izan da, Koldo oso ondo atera da eta beak irabazio ez. Sí, eso es, ¿no? Por desgracia, bueno, no hemos podido coger la primera escapada y luego el equipo ha trabajado bien y nada, luego, pues bueno, por lo menos nos hemos dejado ver, ¿no? No, ese es el objetivo, ¿no? Cuando hemos cogido la escapada ha habido un momento de incertidumbre y lo he intentado, pues más que nada para dejarme ver, ¿no? Porque al sprint es muy difícil hacer algo y nada. Ordea horreka esiliako gizonak, ez dira, eskutik Juan Etxera ordezue, Ricardo García. Sailkapeneko lehena da, Arabarra, García bentzat izan da saria, beste Orbeak ide bat ondoren, Mínguez, Bizkaitarra, eta gero berriz, Denatan Castro beraz, hiru Orbeak ide igo dira gaur, Getxoko zirkuitoko podiumera. Sarriak esatzen izan bada ere, Mendiko saria, Andaluziak jaso taldeko, Francisco José Martínez entzat izan da.
Portukoan, hemen da, etxeko txerrindularia. Etxoparra, Jonathan Castro eta bikaina egin du. Japoniarren taldea. Detenento, Grafito taldea. Zuzendaria, Denis González dute. Hau entzat ere saria. Inigo Mintxagak eman dio saria zuzendariari. Eta ben ondoren, izango dira Eukatuneko aurreneko hirurak. Hirugarrena Itsasondokoa 2006ko ekitaldia irabazi zuen Mikel Gaztañaga. Bigarren postua Colombia Espasion taldeko Juan Pablo Forerorentzat izan da. Inigo Muñoierrak eman dio saria Forerori. Eta sari nagusia, saria eta txapela Koldo Fernández de Larre arabarrarentzat. Euskadiren lehen garaipena Getxoko zirkuitoan. Kostata izan bada ere, ailegatu da azkenean. Eta ailegatu, taldeko sprinter nagusiaren eskutik. Ordu txapela, Alkate jauna jantzi dio txapela Getxoko zirkuita irabazi duen Koldo Fernández de Larreari. Denboraldiko bigarrena honen bestez eta bukatzeko gogoratu bihar Donostiako klasiko izango dugu eta zuzenean jarraitu ahal izango duzu. Besterik ez, arratsalde on.